biholako bat ziren eta doztin, doztik harri da. Eta biak gotikoak dira. Eta ez dira zahar-zaharrak eziten da, amasegarren mendean bat direla seurra da. Behar bada amos bende azkeneko, baina amasegarren mendean, zeren gotiko azken harua zen. Gotiko flamboia erten dena, frantzesez, gotik flamboia, nahi da, biziki eta, eta arrainatua eta bon, iuratua. Eta, bon, hiru letra horiek dira, biziki ezagotua ziren, Jesusen izena da. Eta hori dira eskolarrien urai ezagutzen ditugun bakarrak. Ez da besterik holakorik doztiko dira. Eta biek doztiko dira. Eta hori den utziak ziren, oke, okay, ara, Malboroski utziak ziren. Eta bon, bildu nituen, eta gogoti bildu nituen. Zeren ororen buru, nahi ez da harri ezten biziki segurra, azkarrak dira, iraunkorrak dira, eta ez dira deskolatu nahi baduzu. Ja, I hor da, eta E hor da, ez hor da, denak dira. Biolako bat dira. Hara, gotiko azken arua, nahi baduzu. Hamasei garren mende hastikoa. Hako zein, datarik ez da, baina, bon, hamasei garren mendean, datarik ez zen ezartzen, bizik guti bizik. Eta hor dian, lehen lanak hasi ziren, baina hau gabia da, eta ez du data beharrik, zeren estilo hori ez da gutu baita. Eta, harri gari dena, hau beste numaitikako ezala, da funen egilea. Baziren demoran, artisauak, kurrizen zirenak, eta lan anuntzen zara joiten ziren. Eta baliteke hori izan den, noait, argimat, beste nolbait egina, eta formatua, zeren hau, ez baita hemen gona horbeitek egina, imposibilez. Beste nolbait egitorritakoa da, ez da bate hemen goa egiteko moldea, eta kasik, ba, pieza, kanpoko pieza bezala da. No, bon. Lekukotua zen, zeren hor egon da, bosmende zeurik. Beraz eta gutarteko tua da, gutarteko tu zen. Eta hor delako, eta hor ikusi delako. Horako bika bakarrik beraz eskolerria. Bizik itxipia, eta gara, harri bikazelek beren bakotsak bere harrobia bat zuen, eta berak ateratzen zuen harria. Hemen harri peza, biziki hertsia zuen, eta beraz, harri pezaren izariko burua egin dio, biribilea. Eta biziki txipia da biribil hori, ez zurteko, biziki laburra da, 8 cm, ez ditu gehiago. Eta horrekin zerbait egin du, bere tesonak zarri ditu, konpasa hor da. Ba, ez, edo, aitzura zaleko ere badu, ere bada idargia ere zarri du, bon, nahi da. Eta, bon, bestalderdien berriz, ez zarriko du, eta, eta, hemen sartzen du izarra, bon, izarra, ez dakiko xuxen zergatik sartzen zuten izarra. Dizurik ez dakit eta estudiotan ez da agertzen zergatik eta ezarria den. Eta Johor izenak, izena bada, ez duen izena. Ah, alare, hamasei garra mendik, 1500 eta 1800 da, 1500 eta 1800 da. Eta, da, uste bai, da. Paterno zerkiu ez intxeliz. Gure aita zeruetan zirena, latinez zerri duen. 1500 eta 1800. Horire, ara, bon, amasegen mende azkenekoa da alare. Ordukoz, nienia hasia zen eta data ezartzen. Haste-hastekok ez dugu haste-hastek horik. Egera harriko, 49koa da. Eta beste bat ere bat egera harren, eta hirtoneita hirukua. 1500 eta 1800. Lau urte geroagokoa. Gara amasei garren mendekoa zen. Baina guti, bizei guti. Ara hemene komentarioet egitekotan erdigunea behar da azpimarratu. Eta erdigunean xilo bat badu. Eta xilo hori ez da konpasaren eta mutxurra. Egaz, xilo hori konpasaren motorra ez da hoin handia, ez da balako zilo handi beharrik. Hori ere erdigunearen, nahi oso, argia da. Argiaren zabaltze erdigune batetik haste inguru guzian. Eta hor ditugu beraz eta lore bat bezala nahi bada. Inguruan sartzen duena. Eta numaitike eta ohi ez bezala kurutzea beheren zaria da.
Gomozik Gurutzea herrian sartzen da gainean. Hor, berien zerre, da, horrek gara nahi du, nahi duriko, komentario bezala emaiten dute, beharrena, eta hori egin duen arendako, juri zela, eta argiaren zabaltze hori, argiaren arraieze hori. Eta bo, kurutzea beherian, bon, izan da kurutzea behar da, baina ez da bigarren mailako bezala ezarri duela, nire komentarioan izateke hori, baina ez duk usegura jakinen xuxen zergatik hola egin duten. Na, gure susumo batzu bezala dira, gure gaur egun ikusteko molde batzu dira, eta horiek ere ez da baidagarriak dira. Biztan den gauza da, beste norbait, zer norbait egiten aldu. Enetako da, hori, zentroaren balioa. Eta erdigunearen balioa. Erdigunea beti da jainkoa. Eta hori behar da ikusi, zen finki teologia aldetik ere, jainkoa ezin eranezkoa da. Zentro bata, hutsa da. Zentro hori hutsa da. Baina hutsaren inguruan sekulako iguzkia argia da. Eta argi horrek argitzen du, eta ingurumen guzia betetzen du. Nahi baduzu, mundu guzia betetzen du, eta bueno, biribila, baduzu beti ere, simbolo hori, da, kosmos guziaren eta simboloa da, biribila. Eraz, erdiune hortatik, abiatzen da argi bat, eta dena argitzen du. Eta, bon, kurutzea jakina, baina, bon, kurutzea ere hor da. Bara. Eta gero, hau ene ikusten moldea da, baina ez da bada garrie da haude, jadanik erran adut beste behin, eta biribila dela zeruaren simboloa, eta laukia dela lurraren simboloa. Beraz, eta lurrean gurutzea, garbi da, hori ikusten dugu. Baina hori, eta muga hori pasatu ezkioz, biribilean gira, eta han argi oso gira. Argi osoa da, ez da han besterik, hori bezik. Eta, bon, hori ardaiteke, hola, edo beste zerbait, behar bat beste zerbait zen. Na, simboloak betiko historioa da hori jakin behar da, simboloak badu eranahi bat baino gehiago. Eta gainera, bakotsak bere eranahia emaiten dio. Simboloaren indarra hori da. Eranahi da simboloa guretzen dugu, edo ez dugu jozen konprenitzen, ez dugu konprenitu nahi ere. Gure zen bari madugu, gure barneko ideiaren eta gure barneko edo fedearen edo sinestearen edo izaiteari zerbait eraiten dio. Eta iruditzen zait hau fededun batek egina baita fededun baten dako, fededunen eta fedearen itxura bat dela, nunbait, zerbaitetan. Eta Nikolaik usten dut, kurutzea bada, kurutzea laukiaren barnean da, hori bada, laukian da, beraz, nigarren dut lurrean dela gutzea eta gainean dela piztueraren, Jesus piztu den gunean nahi duzu, argia. Hori, enezat ikaragarri aberatsa da eta argia. Beste erdigunea azpimarratzen duen jarekin hau edernetari daukat. Hena ikusun gudea da.